Neko kondoa esango duenez, teatroa, antzerki idatziak berra egingo dugu, baina baita ere antzerkiaz eta galdetu nahi baduzu ere oier prest dago erantzuteko. Bi liburu aurkeztera gatoz, edo hauen inguruan berra egitera, Euskal Herriko antzerkizaleak argitaratu ditu aurten duela 2016an hartu zuen harina ordutik 6 titulu argitaratu ditu. Bi liburu aurkeztera hauen inguruan berra egitera, Euskal Herriko antzerkizaleak argitaratu dabilenez, ditu aurten zergaitik duela 2016an argitaratu harina euskaraz publikatzen zuena, gerora ezlaik, artezek publikatu izan ditu testuak, galdezka, euskaraz, oso atzera, eta oso literatuari lotuta. Izan daitezela, askotan, literatura idazle, idazteko testuak, benetan, jakin gabe zeintzuk diren teatroaren mekanismoak, ez hori askotan ematen da, literatura publikatzen zuena, gerora liburu horretan bazegoen eskoltak publikatzen ditu testuak, loturiko kezka. Teatroa ikusiten da, biziten da, daukatela euskarri fisiko bat, Ordea, ja hori garen ondotik, publikatzen duena, teatroan,
eta beste bat, ez abiatzea testutik, baizik eta testua bera idaztea zuen barruan, aktoretiko ekala nestuan, eta bat. Askotan, horrela, bigarren bideretako testuek ez dute, testua hori, teatroa, zaiagoa, eta hori ere gertatu nahi. Eta ganbilan, gara publikatzen, erradiografia bat egiten, argazki bat egun oholtzaranean gertatzen ari denarena, ez? Eta, hortxe gaita. Ideia bat egiteko, zeko baina artean, argitaratutako liburuen artean, badabila arrastoak izaneko liburu berezi bat, baina saiakerak ere badira, ez? Abestiren mazioa antzortea, abestiren ingurukoa, karamola eduko izan saiakeraren egitatzeko eta emakumea eta generoaren ikustetik egindako azterketa bat, beraz ez da teatro testuei hartzen duen zanezari duen gai, ez? Ez da bat irekiak dela, ez? Bai, alde batetik, zanezara, testuak balaude, saiakerak balaude eta saiakerak bileretan egon dira lotuta. Ni gustatzen zait pentsatzea liburua izan daitekeela objektu bat baina gehiago. Izan daitekeela aitzakia bat zer mugitzeko eta batzuetan zinezala da, ez? Karamola irukoitza ere izatetxeen liburua adibidez, eztabaida bat, tituluak dauden eztabaidak eta liburua eztabaida eta horrek adira hainbat solasa aldi antolatu dira, beraz, liburu hasiera, ez hasiera izan da. Bidenteak gara liburua, egin zait ere kuriosoa dela, bidenteak gara izan sare bat sortzen euskarazko antzerkilari batean, pandemia etorri zenean, baratza-aretoaren inguruan asko elkartu ginen, eta hortikan, bertan bera geratu zenean, elkartu hartuko ez dugun bideo jaialdia, euskarazko antzerkileko jaialdia, pentsatu genean, itxialdian ginela, artikulo sorta bat idaztea, hainbat lagunen artean eta liburu bat publikatzea. Eta hori ere izan zen liburua zerbaiten akzio txiki bat, ez? Egoera zer batean saretzen jarraitzeko eta elkartzen jarraitzeko modu bat gasoetan paperaren bitartez, ez? Eta, nik uste dut, liburu honetan horrelako lanek ere badutela lekua. Eta gero, egin epatzen duen aldi betik, diren gaztainagaren esperioa, oso liburu interesgarra iruditzen zait, horra ziginerako esperimentatzen nola egiten den literaturatik abiatzen ez den teatroa nola erabaten den paperera, ez? Estereo pieza oso referentziala izan zen askorentzat, urte asko dira genen gaztainagak lehenbiziko alde izan. Bere izan genuen aukera ikusteko, ez dakit zuek emandik ibiliko zinuten, miren ere, bero gauza liburuaren inguruan berba egiten. Oso nintzean lehen egiten duen pieza bat da, zoiko ibili bat eduki duena, bere garaian, goanikan genero gaiak haitipilian ez zuenean, eraman zituen oholtzara, eta nik uste dut, haren itzara luzea izan dela, eta hartu genuen pieza haure eta esan, hori transmititu behar da, nola egin dezakegu liburu batean, berez pieza horretan erabiltzen zuen testua, gehien jota hori berri izanean.
Eta orduan, hasi ginen experimentatzen formatuarekin. Zer testu mota egon daitezke artezan baten inguruan testurik ez dagoenean. Bera, Emirenek idatzizituen gogoetak, taldekideek idatzizituzten gogoetak, Ezketa bat formatu bat entzuten, idatzizuen testu bat berak aktuatzen duen bitartean nola sentitzen duen buruzkoa. Egin daitezke gauzak beste modu batean transmititzeko literaturatik haratago teatroa zer den liburuan ere ez, eta estereo bide bat zabaldu zuen, arrastak ere esango nuke, eta gerora beste maila batean bada ere, maila txikiagoa batean bada ere, Ganbila eta bestelakotan, beti saiatu gara toke hori ematen, ez? Beste zerbait egotea edo batez ere antzestua izan den kasuetan zer gehiago zegoen, ez? Nola transmititu hori, hori da, bizkataria. Barkatu, ikusten, arratsaldean, Miren Gaztañagaren kasuan esate baterako, hor egon daitekela ere liburu bat hemendik 20-30 urteetara edo, Mirenek beti esaten duelako estereo antzesten jarraitu nahi duela, alduen erarte behintzat, ez, bere gorputzan transformazioa oso presente dago antzez danean, eta justo gorputza testua eta zaharkitze horretan, edo transformazio horretan ez, horre goldik ez, zehazerentzat, 2040ko titulo ederra. Esan oso ideia politika ezagoan izateke, eta benetan gertatzea. Bueno, alama berrau, bilburu hauen inguruan egitera etorri gara ere, beraz, pizko bat antzerkizale elkartearen bide hau azalduta, miskaraokeri helduko diogu, miskaraoke sormen prozesu baten erraiak Oier Gilan metro kuadroka. Beste behin ere Oier Gilanez gain, metro kuadrokak sinatzen du liburua, izan ere zuek ere horrela lan egiten duzu, ez? Taldean, kolektiboan, liburu honek ere 3 atal ditu, ez? Batetik, miskaraoke antzesenan taularatutako testua, gero, ardian dago beste pasarte bat, Oierrek antzerlana zuzendu egin zuen, eta emanaldi guztietara joan zen, eta liburuan jaso dau, emanaldi guzti horietan jaso zuena, ikuslegoak ikusten zenituen reakzioa, sortze prozesuan izan dako kezkak eta abar, eta gero, 3. atalean, dramaturgia berriak programan aurkeztu zenuten miskaraoke testua. Beraz, miskaraokeren 2 bertsio esango genuke batu dituzuela, baina azkenean miskaraokeren prozesu guztia liburuan dago. Bai, bertsio bat eta perbertsio bat. Perbertsio bat. Bueno, edozein momentutan mozten gara ez du galdetu zerbait, porque batzutan, karo, gu emozionatzen gara teatroari buruz hitz egiten, baina gero esaten dugu, jendea, zenbat ezagutzen du teatroaren barruko gauzetan, ez? Bueno, gu jarretuko dugu hitz egiten, baina edozein momentutan, eba ez du galdetu, komentatu, botan hasi. Miskaraoken hasieran azaltzen dira, taulara eraman genituen hitzak, eta oso lan fisikoa zen. Orduan, testu horiekin nik uste dut irakurri daitezkela, dutela zerbait, baina ez dago ez duzu sumatzen hor zer gehiago zegoen, ez? Zer gertatzen zen horretan. Nola osatzen zen gorputzekin, eta orduan, horretara dator bigarren atala, dela, nolabait kronika bat, ondo esan duzun bezala, emanaldi guztietara joaten ginen, Javi Baraldi eta Bilok, Bilok artean zuzendu genuen, behar kiratziru ditzoskea, bide batez. Eta oso sentsazio polita zen, maitasun handia egon zan horretan lantalde osoan, oso prozesu guztiak dira ezberdinak, prozesu guztiak dira bizipen bat talde osoaren zan, eta batzuetan, saperatzen zara hobeto, beste batzuetan okerro, krisi asko egoten direlako ere, eta kasu honetan, iritsi ginen beteak. Eta gero emanaldietara joaten ginen, eta ez ginen gu nekatzen ikusteaz. Behin martxan dagoela ez duzu alabeharrez zertan joan ere ez. Baina bai, sentitzen genuen alako lilura bat lan honekin, eta askotan esaltzen ginen ikustera publikoan artean,
oso gozagarria zen sumatzea publikoaren erreakzioak eta bar. Eta gertatzen zitzeguna zen, ikusten genuen eszena bakoitzaren atzi horitzapen bat gordetzen zela, ez? Nola sortu zen eszena hori, zenba gauza gertatu ziren hor, noren ideia izan zen, zen nik idatzi dituen hitzak, baina ez nuen idatzi obra elkarrekin idatzi genuen, aktorekin batera eta bat, eta gauza asko hartu dituenik beraiek ematen zutenetik, eta bueltatu dituen obrari. Eta eszena bakoitza zen horitzapen bat. Eta ideia horrek iraka, idatzi dut testu hori, nolabait, esertzen naiz, emanaldi batean, publikoan artean, guten ez deskribatzen fizikoki eszena bakoitzean gertatzen dena, eta horri lotuta beti dago horitzapen bat. Eta orduan egiten da bidei bat, obraen erraietan aukera ere oso ikusteko sarean, hemen azaltzen da lotura eta bat, baina pixkat esperimentu hori izan zen. Eta hirugarrena atala da obraen bertsio literarioa. Bai, ez beste bizkara auke bat, ikusten duzula lehenengoan agertzen dena, baina ez da beste batean. Bai, hau sortu zen dramaturgia berriak izeneko deialdi bat egin zen, ematantzotik bultzatua, kontraesan askorekin, dramaturgia berriak askorentzat horri deitzen dioguna da, ez zala beharrez editura narratiboetan oinarritzen diren lanak, beste leku batetik sortzen direnak, irudietatik, gorputzetik, oso mundu zabala da teatroarena, eta ez gara horretan luzatuko, baina, etiketa horren horri erantzunez apuntatu ginen batzu, baina gero ez genuen hori topatuko duena zan, egile berrien, eta literatur ikuspegi batetik, egile berriak bultzatzeko beka literario bat. Eta, horrean, egiten duen alako kortozirkuito bat behintzat, eta, ikusi duen hori, esan, hori, versio literario bat, eta, ala. Eta, zer gertatu zen? Baina gero kezka zen nonkaten, ez? Zer bat, edu? Kezka, testu literarioa holtzak gero zelako agertzen. Gauza da, eta, horrela kontatzen dut gauza, baina eskerrona ere sentitzen behialdiarekiko, baina, gertatu zena zen, 8 lagun laguntzen eta 3 aukeratzen zituzten ekoizteko. Eta gutxien espero genuena zen, justu gurea hartzea. Orduan bapatean, inoiz taulara eramango ez genukeen testu bat idatzia genuen, guk idatzia, eta kontatu beharra zegoen, baina guk inoiz ez genuen horrela egingo, ez? Orduan, behin genuela izan zen, arduratu nahi esan gabe, hartu gidoia, zakarreta bota, eta deseraiki guztiz, eta benetan guk egin genuken bezala egin, baina gure erronka izan zen, gero, etortzen zirenean estrenaldira, lehen hau ez baitzuten ez ikusi, rekonozitzea obra. Modu narratibo xamar batean, ez da absolutik asko duen, idatzia zegoen testu bat, bota egin duen, baina esaiatu ginen esentzia gordetzen eta gorputzetik pasatzen. Eta nik uste dut nahiko rekonoziblea zela, eta horregatik ekarri dugu esperimentua hona ikusteko nolakoa izazteken versio literario bat, zer geratu zen benetan gero gorputzetik pasa genuenean testua hartatik. Eta irakurketan ikusten da hori, azkenengo testu literarioan ikusten duzu aurrekoa ere. Badu galdera interesante bat. Zer sentitu zenuen igaz Rafael Akarra izanean? Biz karaoke antzutlanean, protagonista etakoak karaokera duen behar du, eta horre oso presente dago bilatu arian ez delakoa. Testu inguruan jartzeko. Testu inguruan jartzeko, eta orduan... Teatrotik ateratzeko. Personajeak, ez daki, dudan dago, ze galdera asko egiten ditu personajeak, ez karaoke hori... Evento handira doa, eta ez daki Rafael Akarraren kantu bat hautatu behar duen eventu handira. Bai, hori da. Baina zer sentitu zen identitatearen inguruko zea bada, kriston maitasuna eta kriston pena, gogatzen ez, horretan, horretan gordetzen dugu taldeko WhatsApp zerrenda, asizian bezua, denok elkarrekin, karaokearen imaginarioak kokatu zegoen, kokatzen genuen kitxarekin eta baina, gero batez ere aukeratu genituen gehien asaltzen diren kantaria zidan, Rafaela eta Batiato. Batiato. Izan zak, WhatsApp zerrenda izan zan zutan urte horretan. Eta alde batetik, ez kriston maitasuna, ezakit,
bueno, ez da bakarrik ez da, parrandatan datzatuko genituen bere kantak, bueno. Teatro testuen inguruan jardun dugu eta liburuan topatu dezakegunaz, baina, bueno, duko dugu pizka bat ere Miskaraok zertaz duan, ez? Eta aipatu duzu ja, dagoeneko identitatearen inguruko gogoeta potoloa dago, ez? Miskaraok honetan, ez? Bai. Zenbat galdera egiten dituzuen, metro kuadrokako. Bai, hori da. Zerta gorputza, nore erabakitzen duen zure gorputza, ez? Zenban zure gorputzaren definizioak, eta, bueno, hainbat gehiago topatuko ditugu, Bai, hori da. Azken finean zan, identitatearen inguruko gaiarekin gelditzan bueltaka, eta hori, batetik, gorputzatik filtratzen genuen asko, hau da, aukeratu nahi duten horrean gorputzan, zer aukeratu ezaket. Eta hori lotzen genuen Euskararen gaiarekin. Hau da, zen horretan definitzen gaitu zer den jasoa, zer den aukeratua, ni bana ez historia pertsonalatik Euskaretiko aukera bat, nik ez dut oso inguru berdagunekoa nahi, ez dut familia guztia andaluzta da, edo galegoa, horrein, niko horrekin beti dut zerbait kontatzeko beha, ez? Eta bazet horre, eta neurri handi batean horretara lan horretara filtratu zen, hori, eta ekartu zen, gorputz autuaren inguruko eta, bueno, bi munduak, funtzioen elkarro gurutzatzen, eta hori eraman genuen improvisazioetara, aktoreekin lokalean, bueno, egonan bitalitxi ginenean, hortikan, ideia bitatik eletuta egin improvisazioak, eta gertatzen ziren gautzetatik hartzen genuen eta unien forma hartzen. Gero, badago ere aitoraren figuraren oso presente dago, eta eta ez kasualitatez, ez da edozein gorputz identitatea sartzen dena, badago patriarkaren desegiturak eta nahi bat, edo ideia batzuen desegiturak eta nahi bat, edo horrekin jolasteko nahi bat, eta izinen gorputzak hain zuzen ere aktore askoenak oso maskulinoak ziren, eta horrekin jolastu genuen asko, ez? Eta, bueno, hori ere oso presente egon zan obra osoan, aitoraren figura, patriarkaren figura bezala eta horrekin mugitzen zuen guztia, eta hori ere gurutzatu genuen gorpuntza autuekin, hizkuntzarekin, eta, bueno, hori izan ziren pixka gaiari dagokionez, imaginarioa edo korrela. Bueno, Miskaraokek ja ibilbide oso polita egin zuen horretzan, orain irakurtzeko aukera daukagu, eta bi libururen inguruan berba egingo dugunez, hori da, baina orain oierrek egingo dizkigu guri galderak. Bai. Eta galderak erantzungo du. Bueno, 25 gau eta bat gehiago, Gertitxaro Antzerki taldeak 25 urte, Ane Zabalak eta Galder Perezek sinatzen duten liburua da, eta bueno, oso liburu berezia da, bueno, deskribatu duko dut, lehenik eta behin, bi atal argi ditu, batetik, 25 urteko ibilbidea kontatzen da, beraiek kontatzen dute, gau ez gertatzen diren pasarteen bitartez, hortikan 25 gau eta bat gehiago, gauari loturiko liburu bada horrek suposatzen duen guztiarekin. Eta atal horretan bertan, beren ibilbidean, bide lagun izan dituzten hainbat eta hainbat pertsonaren testuak eta artekatu dituzte, ezagun dute antzezan bakoitzekin testu bat edo bit. Eta, gonbidatu piloa dago. Eta hori zago ditzeke lehenengo atala, botx geratu dena, horrez gaztik jarratu dizutako lanean. Eta gero, hiru antzezlan, izan zetezken beste batzuk publikatua daude, Galderrek hiru gertotik liburu publikatu zuen, eta horra sartze da baten bat, besteren bat, Raiz Kasanasolak idatzi zituen eta publikatua daka berak ere. Bueno, bertan, jolu leku bat, sortzerik eta garratatik zentzirik testuak esartzen dira. Eta, bueno, azgaitezen, nondik nora
lehenengo izan ere, beste sola saio bat eduki galdera hau egin dut, ezakat oso argi, nondik nora sortu zen oraindik ere, baina, galdetuko izan, nondik nora sortu zen, eta nola hasi zineten forma ematen ja liburu hori, ezta? Bulkada zein izan zen. Nondik sortu zen liburua? Ideia. Bueno, bazuk emozen du, zu erantzertizale elkarterik, edo sortu zen, bai. Konturatu ginen batean, 25 urte betetzen genituela talde moduan edo, eta, esan genuen, 25 urte, ez bada, ibilbidetza, edo balira urte batzuk, eta, 20. Urte hurrenean ero, guk asmoa uki genuen zerbait egiteko eta bertan bera geratu zen dena, eta 25. Aukera etorri izan, gain izango nuka, gau baten berbaindako zera izan zen. Gau ez ateratzen zaizkigu plan gehienak. Planeatu, asko ez dira ateratzen, baina gutxi batzuk ateratzarekin, pozik. Gazelan gauzatzen joan zen, zalantza pilo batekin, ez genekielako nola zer egin, zer kontatu. Azkenean uste dut, gu ere nahiko txarrak garela gure buruaz berba egiteko, lotxa pixkat, gure pixkato kostatzen zaigu, hemen ere sartu ez diren gauza asko ere badaude, noski, asmatutako oso gutxi, eta pentsatu genuen, ibilbidea luzea denez gu sortu ginen labur esateko, ikastolatik atera ginen lagun kuadria bat, antzerkia egiten genuena, gaztetxe batean antzerkia egiten hasi, Deustuko gazte lokalean, zutik dirauen espazio autogestionatuta okupatu batean. Eta malokte bete dituena. Hori da. Eta antzaz ginen, antzerkiarekin jolasten eta gero oso ibilbide luzea eukidu taldeak. Hasieran ginen 8 lagun, 12 izatera iritsi ginen, eta azkenan eta biok bukatu dugu bazakit motore bezala edo, gero etarteka, jende ezberdinekin elkartzen joan gara, eta hori kontatzea oso polita iruditzen zitzaigun. Konturatu garelako ere egiteko modu bat badagoelako, askea ezatea topiko dela esango nuke, baina ofizial kutsutik beti kanpo, lehen aipatu dituzu diru laguntzak eta Gilkitxarok sekula ez dualakorik izan, Gilkitxarok oso pirata izan da beti, pirata izaten jarraitzen dugu, pirata zentu askotan, eta hori kontatzeko beharra edo gogoa bagenuen ere, antzerkia egiteko modu bat badelako ere. Eta gero horretan konturatu ginen ere, antzerkia egiteko modu bat ere egiten joan garela edo, biok batera edo, beti komediatik oso gertu komedian ibili izan gara, Gaizka Sarasolaren testurik enduta, eta gure lenguai propia sortzen hasi ginela edo lako zerbait, eta polita iruditzen zitzaigun horregatik gure izaera edo egiteko modua islatzen duten 3 testu jartzea. Zera, 3 testu horiek, zen nolako paketea osatzen dute, hau da. Izan zitezke, aurretik egon ziren batzuk, gero egon dira beste batzuk, 3 hauek elkarrekin ematen dute nola baiteko argazki bat, ez? Trilogia, independenteak dira, ez? Bikote bai Honolulun, Zortzibegin eta Adarretatik Zintziliken, bi lagun dira holtzan, umore absurdotik dute 3, naiz eta 3 historia ezberdin kontatu, guk bai ikusten ditugu jarraipena duten la. Bai, batetik, laugarren pareta kurtzen dugu beti, laugarren pareta da pareta imaginario bat dagona eskenatokian, eta guk beti pareta hori hauzen dugu, ikuslekin izaniteko, orain ari garen bezala, eta gure pertsonaiek ere horrela bizi dituzte egoerak beti. Hori guretzat egiteko modu importante bada, eta hori hauztu nahi izan dugu. Eta 3 eman komunan dutena, nik esango nuke bilaketa baten daudela 3 horretako pertsonaiak. Lehenengoa izango zen, poetikoena eta absurdoarekin ere asko jolasten genuen, eta Lulu eta Elmer dira, orduan etxe bizitzen kontua ere puri-purian zegoen, orduan hor hartu genuen leitmotiv bezala bizitza, etxea, etxe bizitza, eta... 2008an estrenatu genuen, hemen kafean zokin, eta ustut, zela justo ladrilloaren krisian. Eta ustut, horrek eman ziola galderreli idazteko. Bai, orduan, hortzaz eginen pizkat,
bizitzaren aldeko aldarri bat edo izan zen, ezta? Eta gero, 8 begik denak sintetizatzearen, eta gero lotura bilatzeko edo. Bizitza ulertzeko modu asko dagoela, eta segunda nola ikusi, segunda ze beta aurreko jantzi, gero oso modan jarri dan espresioa, edo esamoldea badena ere, pertsonaiek horretara jolasten zuten, eta hor bai, hartu genuen beste egile bat, Karl Valentin, Alemaniako egile bat, kabareta egiten zuen, gu kabaretzaleak izan gara, kabaretarekin hasi ginen, gero Dorta Jimenezekin berriro egin genuen Mirande kabareta, eta 8 begi honetan ere, nolabait berreskuratzen zain kabaret hori, baina kabaret politikoa ez kabaretutza plumak eta dantzak eta ez, beste kabaret mota bat. Eta hirugarrenean ordea pertsonaiak Ane eta Galder dira, ez? Horrez egin pizkat autofikzio esaten dena egiten edo horrekin jolasten. Eta eraman nahi dituguna bat, ez dakit, bi pertsonaia simple bizitzera eskenakatu batean, ez? Ez dakit enroiatik naz, igual. Hiruren arteko lotura esateko. Eta gero nahi hortik ies egiten goazela uste dut, ez horregatik bai trilogia moduko bat da izan daiteke. Bueno, nahi ditzen zait, testuak oso ondo funtzionatzen dutela paperean, eta gainera oso erraxa dela hau hartu, eta beste norbaitek material bezala erabilia izatea, baina zuek zein neurritan egin izan duzue hauen kasuan behintzat aurretik idatzi, zein neurritan eraldatzen dira testuak esaiogu lokalean sartu ala. Zuk kontatu duzu pizka bat metro kuadroko nola egiten duzuen lan, gorputzetik eta joan sortzen, gero zuk agian idatzi, edo berri idatzi, nik uste dut gu alderantzizko bidea egiten dugula, ideia bat bota, eta gero Galderrek ekartzen du testua, eta testuaren gainean lan egiten dugu. Bai, testu azkenean da bide bat, eta testua behin da berez apurtzen ari gara, testuaren gainean jolasten, gauzak kendu, ipini, idatzitako gauza batek eramaten zaitu beste berri batera. Claro, hemen bildutako antzestutako testuak dira, ez da? Eta da, libreto originala. Hau da, taula gainean guk antzestutakoa, antzestu genuena. Horregatik zintzut estatuta edo badago, ez gero beste norbaitek hartuko balu moldatuko luke, seguro, ez? Eta nire asko gustatzen zait, bertsio guztiak gordetzea, eta Honoluluk esate baterako izan ditzazke 12 bertsio edo lasai asko, ez? Eta gero ere aldatzen joaten gara noski, emanaldiak egin ala, publikoarekin sentitutakoaren arabera eta. Bueno, lehenengo batarera pixka bueltatuta, gau ez gau, joan zaretan, 25 urtetan zehar, eta hainbat gonbidatu izan dituzue, Josu Kamara, Goizan Eizpurua, Fredi Paia, Jorge Diagarria, Lipus, Serota Jiménez, Txuma Murugarren, Mikel Martínez, Gaizke Sarasora, Jon Basagure, Irati Jiménez, Idores Pizabel, Luis Egia, Gartxito, Olatzo Gorotxategi, zer eskatu zenieten, eta bueltan etorri zirenean, sorpresaren bat hartu zenuten, edo espero zenuten zerbait, beraien kolaborazioetan, horitzapenetan. Jasotako izan dara, superpolita. Hau erregalu bat izan dago, guretzako. Zuk ondo esan duzu, bakoitzari, antzezdan bakoitzarekin lagun batekin pentsatu genuen edo ez ibilbide horretan, ez da? Eta orduan, haien oroitzapenak edo, ez dakinik, gogoan daukagu beti Josu Kamara, Kukubiltxo antzetik aldeko, eta Euskal Antzerkiko mitiko bat. Larrabetzun egon zala, 87an edo, Infernuko atarian antzezlana ikusten, eta berarekin gaudenan beti esateko, gogoan daukat ikusi zintuzte ganean, eta ez. Orduan, horrela indugu, ez? Harreman du pertsona bat antzezdan batekin. Eta sorpresa pila baka oso, zuk norbait eskatzen badio zuzutaz idaztea, zerbait ituzia idatzeko balo ez dakit argitaratuko benduna gara. Baina, adibidez, astu azalten zerbait, ekarri zuete gogora, adibidez, edo horrelakorik egon da? Aiztuta, gauza asko ahaztu ditugula uste dut. Orokorrean. Baina ahaztutako gauzarik ez. Igual, irakurtzen duzunan, bai, emozio batzuk eta etortzen dira, berriro ez oroitzapen zehatz batzuk, edo giro bat, edo zerbait bai. Ahaztutako baino, harritu gintuen, ez? Jasotako erantzuna. Bai. Eskaria izan zen, simplea, nahi duzu landu asko, aukera duzu, ez? Eta
badira batzuk, labur idatzi dutenak ez, oroitzapen bat, edo antzeslan konkretu baten inguruko pasarteren baten inguruko hausnarketak, baina badira beste testu batzuk landuagoak, eta ez dakit, badian ere sasoia gehiago deskribatzen dutenak, eta ez bakarrik gure antzeslan bat konkretua, ez? Hori bai lehenik aipatu, zegoen nik irakurri nuenean lehenbiziko aldiz borradorea, edizio taldean egon nintzelako, belaunaldikidea gara, eta testu horiek irakurrita, Gilkitzaren ibilbidetik abiatuta uste dut garai oso bat kontatzen dela, eta ni asko identifikatu nintzen, ekonozitzen dituen gauza asko anekdoteatik haratago, giroa, zirkuitoak, egiteko moduak, komunikatzeko moduak, saretzeko moduak, eta zentzu horretan iruditzen zaitara zerbitzen duela pixka anekdotak. Helburuari, igual hori izan hasieran esan nahi nuena bebai ez, hori ere trasladatu nahi duela ez egiteko modu hori eta. Anekdota moduan, Oieran eta Irurok, unibertsitatean klase berean ikasi genuen, eta ez genuen elkar ezagutu genuen gero. Unibertsitatean bostin eta batzuk ez ginen, baina adibidez, begarria da zirkuito motak, gaztetxeak, tabernak, horak nasten zena, agian zirkuito txikia pixkat niretzat galdu egin da, edo desegituratu da, edo irudipen hori daukat, agian oker nago, baina adibidez hori oso sumatu egiten da, ez? Horrelako zirkuitoen garrantzia. Bai, eta aldatu egin da, eta ez bakarrik pandemiarekin, baizik eta lehenagotik nik izango neuke. Usazoi batean ezkinen geratzen, eta guk ez dugu gure zirkuitoa ez da izan Euskal Herriko antzerki sarea. Hau da, Harrian antzokian ez dugu antzestu inoiz, ez? Eta antzokian gehiagotan, baina gehiago izan dira taberna txikiak, eta handiak, herrietako kulturetxe edo gela multivalente horrietakoak, eta taberna, eta gaztetxeak, eta nik uste dut, bai dagoela aldaketa bat. Eta txarrerako, hemen dauden dio antzeslan hauekin, Honolulu eta Zortzilegirekin bereziki guk, 50, 60 emanaldi edo eskaini genituen, talako espazioa, tabernak, gaztetxeak, kulturetxe txikiak, Mikel Azullo moduko elkarteetan edo alakoetan, eta hori dena, egia da desagertzen ari dela, guk ere askotan orain badaukagu kezka potolori, pandemia aurretik bagenituen emanaldi batzuk ere lotuta, baina orain esaten dugu guk non eskainiko dugu gure lana. Orain, beste antzeslan berria, baina etaren agiri bulego antzesten ari gara, eta ia ez dago emanaldirik, oso arraroa da, iruian emanaldi bat edo ateratzen da, eta zatuka gure zirkuita desagertzen ari da erabat, eta imaginatzen zirkuitarekin batera, antzerkia egiteko modu bat ere desagertzen ari dela, ofizialtasun horretatik kanpo, ez? Biziren antzerkia edo kultura edo sorkuntza. Taldea esan, enpresa edo hori aldatu egin da azken urteetan. Euskal antzerkian eta beste hizkuntza batzuetan ere suposatzen dut. Balen zurrumbila aipatu duzu, eta bai, baratza moduko aretoetan eta bai, dakatela lekua, ez? Mota ezberdin eztotako antzerkiek, lautan hiru egin da orain hemen Bilbon esate baterako, ez da horre lekua dute alako lanek, horretan egiten duzuen jaialdian ere bai, baina bestela, alako antzerkirako oso leku gutxi dago, nik ez alternatibo, underground, nola deitu, baina. Bai, beste... Ez olatzen definizio polita dauka, zer olatzen esan du. Bai, beste gauza bat, lehenengo atal horretan nire deigarri egitzen gara, baina oso implikatua sentitzen ez delako da, nola garaian gauza pilo bat gertatzen diren kasu honetan antzerkian, seguro beste arlo batzuetan baita, musikan edo literatura sortzen dira, sareak gertatzen diren gauza pilo bat, eta gero ez den transmititzen. Hau da, igual pasan aldire eta listo, baina batzutan zalantza geratzen zain, ez? Batez ere ikusten duanean, beste batzuk ez dutela aukerarik izan, esperientzia horretatik ikasteko kontra egiteko bada ere. Zerotik hastearen sentsazioa. Eta hori, adibidez, EATA elkartea
aipatuko luke izan zela Euskal Antzerki Taldea amaterren elkartea 2000 urte inguruan, hor ezagutu genuen jende pilo bat, oraindik ere harremanetan jarraitzen duguna, sekulako sarea sortu zen, hor guk harremana estutu genuen, eta egin, hor zan oso aktibo, hor zan Karrika Taldea, Lesakako Mairu, Goaz, Kekei, talde pilo bat garaian oso sortu zen sare bat, internet aurreko garaietan genuen oraindik, eta mantentzen dira, harremanak, baina gero, ez dago inon jasoa hori, ez? Eta batean, bueno, eskerran ez hartu lan hau, besteak beste, ekarri egiten duelako berriro, ez modu periodistiko batean, modu gertukoago batean eta humanoago batean, baina ere berean zer pozatu den, hainbat izen paperean ikusita, ez? Txotxe bat, hori egon zan ere, ez? Bai, horrez, pasarte horretan ere guretako, bueno, gu sasoiotan oso gazteak ginen, eta Bilbon euskaraz antzerkia egiten genuen, eta uste genuen gu ginela bakarrak. Hala, dute oso ginen. Eta elkartea sortu berria zen, eta orduan ezagutu genuen, eta orduan guretako izan zen estanda bat, batean, Oier taldea ezagutzea, Lesakako Mairu, Azpeitiko Jakirikun, eta harremanetan jarri, eta urtean behin, bilera pilo bat egin, evidentemente ezagutako ezin mehik ez izan, eta bilera presentzialak ziren, Durangon edo Deban, eta gero urtean behin, asteburu batez topaketa bat egin. Eta topaketa horretan, talde guztiak eskaini emanaldi bat, eta han egon elkarrekin, ez? Eta, izan zen guretzako estanda bat, eta, hori ere jaso nahi izan dugu. Ikusta baina gertatzen ari dena edo da, kolektibo zera hori eta nahiko ez desagertuta dagoela, edo bizkat dispersatuta edo ez, horretan metro kuadrak adibidez ere, ezberdinak zarete, gero proiektu bakoitzerako jende ezberdina elkartu arren edo ez. Eta uste dut orain jendea elkartzen dela, gehiago proiektuka, zera behar kolektibo batean baino, proiektu zehaz baterako elkartu, ez? Hau da, oso modu enpresarioan edo produktiboak pentsatuta, ez? Ez sormen ideal batekin, edo guk talde moduan zer daukagun kontatzeko, zer daukagun egiteko, esploratzeko, sortzeko, investigatzeko, eta uste dut hori gertatzen ari dela, ez? Edo gue ja ez gara enteratzen nola gertatzen diren beste modu batzutan, ez? Bai. Batzutan zoratzen geratzen zain, zer horretan, enteratzen garen ala ez. Eta kuriosua da, eta hasi zen moduan, berez ez da desegin. Baina, utzi genion topaketak egiteari, elkarteari, eta oraindik harremana daukagu bertan ibilitako asko eta askorekin, baina berez ez da dezago. Gero gehiaz izan zela beha ezen norbanako asko dago, ondo dago, kolektibo azkenean norbanakoek egiten dute, dugu, ez? Igual ez garen bera egia da. Bueno, zuek esan, la inkrepatu, eta... Eta galdetu nahi gauzu, Bai, eta Bilbo aipatu zuelen, eta Bilbo eta hogeita bost urte ostekoa, eta bera behitzat atzerkiaren filtrotik pasata, gauza asko gertatzen Bilbo hartan, gauza asko ere ez daude jasota, gaur goizeko solasalean atera da adibidez atzerkiaren imaginarioaren adibide bezala, nola internetera jotzen duzu eta gauza ez dago ezer, ez? Zer gutxi dago. Baina, garai hartan ere gauza asko gertatu ziren, eta Bilbo hura eta atzerkiaren filtrotik, Bilbo nola ikusten duzu edo garai hartuko, duela goita bostuzteko... memoria, alde. Diferente, gero ere, nik, segun eta nola ikusi sormen aldetik eta egia dauztut asko sortzen ari dela estarro askotan, antzerki estarroan ere bai, ez, taldeak badaude, talde gazte asko ere ezagutzen ez ditugunak eta gero sorpresa eta esatzen, gero ez gure irugarren lana da, edo ez da izan bat urte elkarrekin lanean daramagula, edo ez,
asko zabaltzen joan dela esango nuke ere, antzerki mundua disiplina ezberdin askotara, eta baina gero ere, lehen esaten duen pizkat, instituzionalizatze horretara asko joda. Adibide argi bat jarriko dut. Eta Bilbon badago teatro sormen oso leku potente bat, eta oso gauza interesgarriak ateatzen dian, pabilion 6 deitzen dena. Hori ere instituzioetatik oso gertu biziren espazioa da, edo kolektiboa, edo dena delakoa. Orduan, askotan ez eta ez gai, Bilbon badago hori ez, bai, por supuesto, baina berriz ere dependentzia hori ez, teknokraziaren dependentzia hori edo dago. Eta gero badago beste movida, ez dakit libreagoa, edo lehen esan duan, ez dakit zer termino erabili, edo underground, edo alternatiboa, edo dana delakoa. Uste dut, lehen baino gehiago sortzen dela ere, esango nuke, garai batean ere antzerkia ikasteko aukera gutxiago zegoen, esan nahi dut eskolen aldetik edo, ez? Bai antzerki eskolak 25 urte bete ditu ere aurten, bai urte batzuk ditu, bai antzerki eskolak ere ugarik izan bere momentuak, ez eskola bakarrik, tailerrak eta ez, hain importanteak direla. Eta, batzutan beldurra matei benetan pentsatzen duan esatea. Duela 25 urte... Autozensura. 26 urte kafean zukia ireki zuen, baina duela 25 urte ere Guggenheim museoak ireki zuen. Argi daukagu hori ikono horrek baduela zerikusia Bilboren eraldaketan, ez? Ez bakarrik denok dakigu duela 25 urteko Bilbo eta gaur egunekoa daukala zerikusirik. Baina ez bakarrik espazioak, baizik eta bertan bizi garenok ere ez dela iguala. Ikusi baten bat antxatu dela, egia esan denboraren zentzua pixka galduet. Ondo goaz. 10 minututxo geratzen zaizkin. Oierrek performance bat egin behar du orain eskaierarekin, eta sorpresa zen barkatu. Ez dakit galderaren bat egin zuen, minututxo batzu balitugu. Ez duzetan liburu egin buruzitan, zaiteke teatroa egin du. Nahi da duzu? Orain bazalitzaten eta erabili bulegoarekin, identitateak lana prestatzen bazalitzaten. Zer momentua zabetek, horrelako liburu bat egin da gero badauka balantze eta atzera begiratu, aurrera begiratzen jarraitzeko liburu honen konjunturan eta lan berriekin non zaudete, ez? Edo eragin dizue liburuak lan berriak afrontatzeko orduan edo beste dira. Igual eskerak hemen barri izugu, liburu atera baino lehen usteko geunden, dana. Justo pandemiaren argian geunden, eta pandemiak gogor zeharkatu gaitu, eta liburuaren ostean pizka bat berriro berpiztuen dira gogoak. Bai, gertatu zitzaigun, pandemia aurretik justo estenatu genuen etaren agiri bulegoaren bertsio laburra, Durangoko azokarako. Eta gero justo, iaz orain duela 2 urterako bagenitun 10 emanaldi edo jarraia martxoa, apirila eta maiatzerako. Eta bizan jasan guretzat, bizkat, buelta la carretera esaten dena, ez? Eta justo, pandemia torri izan, azkenan gurea, ez da gauza dilarriena, baina, pumba, bertan bera dena. Eta gero ja emanaldiak egiten hasi zirenean, eukiron lehenengoa Larrabetzuko gaztetxean, eta uste dugu Larrabetzuko gaztetxea izan dela gure antzezdan guztiak eskainitugu leku bakarra. Uste dugu Larrabetzuko gaztetxea dela. Gauza asko ditugu apuntatzen eta horretik arazoa ditugu egia den ez jakiteko. Eta Larrabetzu nahi genuen eta agiri bulego orduan justo lehenengo emanaldiak ziren, musukoarekin, tal cual ez dakitzen jendeare banatuta. Distantzia, oso gauza hotza izan zen, guri gustatzen zaigu jendea iaia ukitzea, usaintzea, gertuko antzerkia egitea, oso txarto pasatu genuen, eta orduan, esan genuen, azte pare bat hartuko dugu, pentsatzeko, eta esan genuen, akabo, jazta, zakagu antzerkia egiteko beharri, bizitzeko, gure bizitzako etapa bat amaitun da, eta ez da zer gertatzen, eta kitxo. Eta handik utzira dituzigun, behin baino gehiagotan agertu den Gaizka Sarasola, Lesakakoa, Mairu antzerki tailerrekoak, eta torri Lesakara eta lehen agiri bulegoa eta ustekotan gaude eta Gaizkak ez etorri. Joan ginen. Eta Gaizka oso majoa da, eta lagunak da, eta maitu egon. Eta esan zuen,
ostras, ondo, zaitik ez duzan zela nau luzatzen, ondo dago, merezi du, ez dakitzer, eta horrekin batera justo liburuarenak hori izan. Orduan horrek animatu gintuen da... Lanean jarri berriro. Horregatik ere, batu nahi genituen ere, hainbeste lagun liburuan, konturatu garelako ere, orain gubio bakarrik gaudela ematen du, ez, bilkitzaron, baina azkenean, kolektibo handi bat bagara, ez? Eta konplizidade guzti horiei esker bizirik jarraitzen dugu. Eta lehen gaude momentu esplosibo baten. Ensaiatan, zaila. Super guzta gaude ensaiatzen. Taldean batu dugu Aito Gartxito, musikari bat, Gasteiztarra, oso gaztea. Eta zain norbait gaztea behar dugu talde honetan energia kutsatzeko. Eta horrekin gaude, ideia pila batekin, alako kuadernoetan eta gauza pila bat gauetan apuntatzen, zatik ez dugu urren gau egingo, ez dakizte, beti izan gara oso enkargeroak, esketxiki bat egingo duzue ez dakizte inauguratzeko, edo laster badugu beste dolan enkargu itxez da, ez zaitik ez, oso polita eta horrekin emozionatuta gaude, idazten, ez dakizte egingo dugu pertsonaiekin, biraz du baipatu, biran ere orain lutxagiaren beste Transilvania egiten du bilean behin, eta horre martxoan egingo dugu, martxoan pertsonaia berriak sortzen, momentuan. Eta zu? Eta metropolio kasetan zabizien. Oier ere lan gara. Oierren zare sosaretan zartzen zara, eta da, jode, tio, paragari izan. Bueno, bai, metropolio sare bada, eta azkenean komando esan dizagun dugu, eta bueno, oso hain aldezarra manifestua egiten ari gara manifestuanekin batera, biraire altzazan estrenatu dugu, hor bestetan gure sareko 5 lagun daritza, eta beste batzuk hasi gara zuzentzen obra berri bat, datorren udazkeneako, eta bueno, eta gero gure lokala dakagu, ikastaroak ematen ditugu, eta liburuetan ere bagabiltza, eta bueno, batxe gabiltza, saltza, bueno. Kontu horretaz bizitzeko behintzat, batzutan da, zama gauza egin behar ditugun ere, hilabete bukarara iristeko ere, ez? Baina, bueno, ni despeixatuko eta jasan momentu politen ere, eta pozik. Ez que hori ez bertan, Oierrek lanbidea teatra du, guk ordea, ogibidea esan dut, ogia ordaintzeko. Bai, guk kasetari. Ez que, claro. Bai. Kastaritza utzi beharri, por fin, Kostata, erdi kostata. Bai. Kasetaritza, bai. Mikel badu galdera, bai? Galdera zain bat egin egite. Beste zuek, literatura era nahi bat duzu ez, igual testuari, ez zuzteko lako bakantzia ematen, nola ez, eta horretan zaz. Udanik, galdetu nahi dut, esan nahi dut, pita aldera dira, baina bat egin dut, eta ez zuzteko zarete, galdera da, antokita la gente, gero eta guztiago doala,